Informazio eta komunikazio teknologiek ikaragarri aldatu dute gure bizitza. Horregatik, gure ikastetxean digitalizazioaren aldeko apustua egin dugu. Beti ere izaera osagarria duela kontuan edukiaz. Guk Chromebookak erabiltzen ditugu. Lana egiteko eta informazio gehiago lortzeko, web orrietan eta argazkiak jaisteko. Guk gizartean historiarria lantzen ari gara, eta Google Maps eta Google Site erabiliz lan hauek egiten ditugu. Kooperatiboki taldeko lagunekin lanak egiten ditugu. Nire iritziz, guraso bezala digitalizazioa formakuntzan onura asko ditu. Bai konpaginatuz formakuntza tradizionalarekin. Digitalizazioa formakuntzan onura garrantzitsuna da motivazioa lortzen dugula ikasleen aldetik. Horrez gain, lanpostura sartzen dienean, gaur egun nola dena digitalizatuta dagoen, errazago ikasiko dute bere egin beharrak egiten, eta etekin gehiago atako diote ikasi duten guztiari. Ikastetxean dugun Flip Classroom programaren bitartez, irakasleok bideo-tutorialak grabatzen ditugu eta ikasleek eskuragarri dituzte bertan emandako material guztia. Bideo-tutorialetako materiala ikasleek etxean ordenagailu bidez ikusi dezakete eta webgunean ariketak egin eta zalantzak argitu dezakete klasean. Zenbakiari, zeinua barne, koefizientea deitzen. Bestalde guraso bezala ere eskertzen da Edukamos aplikazioa izatea. Horrela komunikatu gaitezke bai zentroarekin eta zentroa gurekin. Edozer berri emateko edo zein notiziz hitz egiteko. Erabiltzen ditugun aplikazioa gehien bat Drive, Classroom eta Kahoot dira. Driveen lanak karpetetan jasotzen ditugu gero irakasleekin elkardonatu ahal izateko. Classroomen lanak igotzen ditugu irakasleek zuzen dezaten eta ikus dezaten gure lana. Eta Kahooten bitartez jokoak egiten ditugu ikasteko helburuarekin. Ordenagailuekin lan ikiak asko lagundu dugu dudak baldin bagenuzkaon argitzeko, irakasleekin harremanetan egoteko edo tutorialak ikusteko. Gainera, ikasleek egiten dituzten lanak kualitatiboki hobetzen dira. Eta hori gutxi balitz, euren sormena, autonomia eta komunikazioa lantzeko tresna aparta dira. Ondorioz, gure ikastetxeak, heldutasun digitalaren maila aurreratuaren ziurtagiria du, Euskadiko 60 ikastetxek soilik lortu dutena.